Kaixo, zelan? Ondo ez da? Bani ez, kontoko gotzuet, zelan pasatu duten konfinamendua. Bai, kokoteraino. Hortaz hitz egingo gotzuet orain. Kokoteraino, bueno, parkatu, orain ezan behar da, itxaron, itxaron. Orain ezan behar da, hashtag kokoteraino, horrela. Kokoteraino lehen, konfinatuta geundelako, eta bakarrik izketan nengoelako, ni bakarri, berba eta berba. Eta kokoteraino orain, porque eske, a ber, aurrez horrekoak egiten eta publiko barek. Hau da beste erronka bat, baina ze bizi gara, Challenge sasoian, challenge time dau, erronka sasoian gaude? Bueno, mesez eta favorez, Zer? Eske egia da. Bai, bideoak eta bideoak. Ni bai olena nago nintzen. Horrela nintzen konfinamenduan. Zer egingo dut. Nere bira bertan bera geratu da. Bakarrizketak ezin dira aurrez aurre egin. Bueno, pues bideoak grabatu etxean, hor, lagunei bidaltzeko eta barre batzuk itxeko. Hemen analogikoa. Bueno, batorri zen nire seme gamerrak eta esan eustan, niri, analogikoari. A ber, ama, baina ez bialdu holan. Baina segatik ez dut bidaliko holan. Baina ez bidali holan, mesez, txarto dau. Pero, como que txarto dau? Si horizontalean grabatu dut. A ber, esaten du semiak. Zuk egin behar duzuna da, ama, da, bideoa grabatu eta YouTubera igo. Ala, gora, YouTubera. YouTubera? Pues bete plataforma bat. Pues YouTubera, gora, igo. Eta esan lagunei, YouTubera igotzen duzunean emateko a suscribir, Esan lagunei, digo, bueno, vale, pues YouTubera igoko dugu eta bere ematen duten a suscribir. Horrela pasatu dugu konfinamendua. Plataforma berriak ezagutzen. Claro, zini analogikoa naz. Eta niretako oinarte, plataformarik garrantzitsuena Euskal Herrian izen da La Gaviota. Bueno, beste plataforma batzu beba dauz, frackingaren kontrako plataforma, apustu etxeen kontrako plataforma, marea zuriaren plataforma, marea berdearen plataforma, bueno, aukeran dauz plataformak. Gero bebai badaude drag queenek erabiltzen dituzten plataformak, igotzeko be, txan. Edo nik udan erabiltzen ditudan plataformak, bai da horrela, apurtxe bat igotzen gara. Horre dira nire plataformak. Baina oin, altan, eman behar izan dut beste plataforma batzutan. Escape, Duo, Zoom, Meet, hitxi, holako bebe badau, eta gehiago jaisten baldin manaz, bai ez nauzua ikusten. Bueno, guztietan altan emon, eta hor ni, multipantailan. Ni agertzen nintzen multipantailan, pasada bat. Multifutbol bezala, baina glamour gehiagorekin, multipantailan, baina ni egoten nintzen, Txibite, Arrimada, Ayuso, Mendia, Gorrotxategi, Iriarte, guzti horren moduan, hortzen ni. Bai, super ondo. Ez nagoen makale bat mosten, baina, bueno, txika importanti, Analogikoa bideoak igotzen eta plataforma berriak ezagutzen. Bai, hola nibili naz. Baina akordetan sari ezelan hasi izan guzti hau? Ni akordetan naz, konfinamendu domeka baten hasi izan. Baina araba, zazpigarren alaba, lehenagotik. Claro, hemen dana lehena eguazten da. Claro, zatik itxaron. Eguazten nazan, eta zirkular bat iritsi zan, nire telefonora. Abixu bat, eskolatik. Bihartik aurrera itxita, martxoaren 23 arte. Digo, txiko, esan berko gotzagu, semiai. Abertos, begira. Itxita, 23 arte. Ze izan zan hori. Osa, nik esaten baldin badotzat nire semiai, Euro Disneyra goiezela ez da hainpozik jartzen. Osa, baina ikaragarria izan zan, Hor, berak TikTok asko iten dituztan, nik ez dakit horregatik dela zeatik, baina horrela hasi izan. Albistea jaso bezain pronto, hau izan zan bere erreakzioa. Mañana no hay clase, mañana no hay clase. Mañana no hay clase. Superposik. Baina, klaro, nik esan notzan, maitia, ez die oporrak, ez die holidays, Kiko zuz debere batzuk, eta mañana no hay clase. Superposik. Eta, klaro, lehenko egunetila, kortapedos bat izetiani, pues ez. Bale, lehenko eguna iritsi zan, ordenadorea piztu zauen, eta horra agertu ziren jasotako email guztiak, eskolatik bidalitako lan guztiak. Bitu, gimnasiakoak bebai bidali zotzen maila, bideo bat eskatzen, tantxe bera.
lehengo eguna eta horrela hasi izan. Ama! Hau mierda bada! Baina begira zenbat mail bidali dizkiaten. Ama, baina ezkin nik ezin dut guzti honekin, ama! Egitxe esan pilo baziela, baina, bueno. Digo, bueno, lasai, Apurka egingo dugu, bale, tranquil. Ama, da mierda bat bidali doztie pilo bat! Bueno, a ber, maiteazu, tranquil. A ber, esaiztezu. Noizko dira? Ezke dira astelenerako! Digo, nebe kolaboretan, astelenerako. Lasai, pitxintxu, poliki hasi, bale? Venga. Lehengo eguna derrama itzela, baina itzela, Bueno, zer eta zelan doie? Badoie apurka eta. Ama, eske hau da mierda bat, kursorea ipintzen dut horreta dana deskuadrau iten da eta mugiru iten da. Ama, nik ezin dut eze behin honekin, hau da mierda bat. Zeten txinen lehengo momentutik eta konfina ugarek. Bueno, lasai, maiti, ingo dugu gauzatxu bat, bale? Zuk eskola nola egiten duzu? Fitxa guztiak paperean, ezta? Bai, ama, bai, paperean, bai. Digo, bueno, pues tranquil egon. Ingo dugu eta dana imprimiruko dugu. Ai, ama, bai, eskerrik asko, bai, mesedez. Bueno, pues ematen dotzagu powerrarei eta horrazten da. Raketa impresora, tinta, amaitu arte. Tori izeme, zure etxerako lan guztiak. Ai, ama, eskerrik asko zen majasaren, ama, ze ondo, mila esker, holan bai. Bueno, semeak basaukan ja bere debereak paperean, baina nik ez naukan tintarik, ja. Eta konfinamenduan tinta erostea esan da, droga erostea bezalakoa. Osea, imposibli izan da. Ze, erabiltzen dugu danok tinta berdina, ala zer de Montre, kokoteraino be bai horrekin, Kokoteraino. Ze tentsino akumuletan zan, eska? Ikaragarria. Ordutegi bat jarri behar izan genuen etxien. Etxerako lanok horiek egiteko ordutegia. Bideodeiak egiteko ordutegia. Tuneatzeko ordutegia be bai, porque, karo, bideodeia baino lehen, tuneatu beharra zegoen. Gero, albiste guztiak jarraitu behar ziren, prentzaurreko guztiak zuzenean jarraitu. Boea irakurri zen necesidade boea irakurtzeko. Akojo nauta egun osue, kokoteraino. Osea, ze jantzi behar ginen kalera fateko? A ber, zango estezu, zeinek dauko latex guantiak etxien? Inabezek. Orduen fregau iteko guantiekin jantzi, holan dela nasa. Eta musukoa nor zaukan. Baina bezek, baina nik goarren bat erosin eban lanera fateko. Eta ni banaukan musukotea. Eta gero guante horrekin txika, epi eta blas. Dana batera, protesinua euneko unean faten gitzen. Baina tentxo, bai gomendatzen zuten, relajatzeko purtsu bat eta egoera honi aurre egiteko, kirola purtsu bat egitea beko menizala. Digo, badak ezer egingo dugun. Jazz dance, porque ni analogikoa izango naz, baina erremeri guztietan egon naz, eta ni dantza, tope. Venga, jazz dance, jarri ginen ordutegian, jazz dance, taka. Ziginen, buentazino bat daukan, zenbat bustarri lortu nituen nik jazz dancen. Tope, baina Katy Perry topera, holan hasi ginen, hasi Katy Perry baina bukatu, ella baila sola. Bakarri geratu nintzen. Ni superposik ordu hori noiz iritsiko eta noiz egingo dantza, eta bakarri geratu nintzen. Egia esan, proposamena nire izan zen. Nire ideia. Proposatu. Inposatu ineban, porque, karo, kirola egitea bebai mopa pasatzea ez da. Otzai bat ere gustatzen egiten genuen, baina nahiago dantza. Eta tentsino pila bat bebai, jasotako beste olako erreto, edo erronka, edo challenge horiekin, challenge sasoi honetan. Tela marinera, eta niretako gaurkoa ere izan da challenge bat eta erronka bat aurrez aurrekoa egitea publikoarentzat, publikori gabe. Hurrengo erronka izango da, ia elkarrekin egoteko aukera dugun. Muxo handi bat, Kaitin egin dezaldun bide naiz, eskerrik asko.